Ongi etorri guztioi, idazkari judiziala azaldu ez bada ere, bi haur dituen familia bat etxegabetu dute Bilbon. Azet Etxebizitza Sindikatuak salatu duenez, etxegabetze prozesua irregulartasunez egin dute eta horren bestez ez dituzte familiaren eskubideak errespetatu. Araban, igande honetan ospatuko den Araba Euskarazen kokapena aldatu dute. Lorezainen grebaren ondorioz, Olarizuk jaia ospatzeko bermeak betetzen ez dituela esan dute eta eszenatokia mugitu dute. Eta Nafarroan, Eskirozko BSH lantegia itxiko dute datorren ekainaren 17an, Alemaniako multinazionaleko zuzendaritzak hala jakinarazi die Nafarroako gobernuari eta Espainiako industria ministerioari gaur. 655 pertsona kaleratuko dituzte. Lander Martínez Sumar mugimenduko parlamentaria Madrilgo Kongresuan aktualitate solasaldian izan da duela gutxi eta etxebizitza, lanaldi murrizketa eta euskararen ofizialtasuna Europan aritu da hizketan besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian azken garaietako gai esanguratsuei buruz arituko gara hizketan beste behin ere. Euskara, etxebizitza edo lanaldi murriztuari buruz hitz egingo dugu besteak beste. Eta horretarako, 11ko platoan daukagu Lander Martínez Sumar mugimenduko parlamentaria Madrilgo Kongresuan. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Sumar mugimenduak 2 urte bete berri ditu, nola baloratzen duzu orain arte egin duzuen ibilbidea? Eta Euskal Herriari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan izan duzuten ibilbide edo esperientziaren inguruan, ze balorazio egingo zenuke? Bueno, Nafarroan badakizute beste esperientzia bat dagoela, badela zurekin Nafarroa esperientzia, eta hor bere bidea jarraitzen dute, harreman oso ona badaukagu beraiki, gutxienez Sumar mugimendutik, EAeko aldetik, eta astero daukagu harremana, eta hemen, parlamentari bat lortu genuen Eusko Legebiltzarran, zen guk nahi genuen emaitza, baina hala ere guk argi izan dugu, eraman nahi ditugula ideiak, eraman nahi ditugula eztabaidak Eusko Legebiltzarrera, eta uste dugu hor, lortzen ari garela, gehien bat, krisi klimatikoaren inguruko eztabaida batzuk jartzen ari garela mahai gainean, adibidez, gainera, aste honetan badago beste eztabaida bat, Euskal Sistema Produktiboaren inguruan, Eusko Legebiltzarran, eta horra proposamen asko eramango ditugu, eta baita ere guk sustengatzen dugu koalizio bat, hurrengo hauteskunde zikloetan uste duguna presente egongo dela era batean edo bestean. Eusko Legebiltzarreko emaitzak aipatu dituzu, parlamentari bat duzuetela, aurreko hauteskundeetan Ezker Konfederalaren espazioak 6 ordezkari izan zituen, 6tik baterako emaitza aldaketa hori zergatik gertatu zela uste duzu? Agian bi alderdi ezberdin aurkeztu zinetelako edo beste hainbat faktore tarteko? Argi dago, espazio berberean dauden bi alderdiek kompetentzia badute, beti emaitzak txarragoak izango direla. Bi alderdientzat, eta kasu honetan gertatu zen, bakarrik joan zen alderdia, Podemos izan zela, kanpoan geratu zela, eta koalizioan joan ginenak, legebiltzarkide batekin geratu ginela ez. Horrek ere erakusketa batzuk ekartzen gaitu, ikasketa batzuk. Momentu horretan ezin izan zen posible koalizio zabalago bat izatea, baina guk zenbakiak irakurtzen badakigu eta badakigu zenolako etorkizuna izan dezakeen Ezker Konfederalak ez badugu esfortzu bat egiten koalizioak zabalenen eta sendoen egiteko ez. Beraz, kontziente gara momentu horretan, baita ere beste ezkerreko indarrak, EH Bildu adibidez, momentu espansibo batean zegoen, lortu zuen bere historiako emaitzariko berena, Eusko Legebiltzarrean, eta azkenean hor hainbat kompetentzia alde izan da, oso zaila izan zen geure proposamena eta geure ideiak hauteskundetako markoan sartzea,
baina hala ere guk beti ere oso argi izan dugu Ezker Konfederalak baduela espazio argi bat eaen, hori argi geratu da azken 10 urtetan, eta baita ere uste dugu hori bueltatu daitekeela momentu batean, eta ez hori bakarrik, baizik eta ezkerreko gobernu asko sortzeko giltza izan gaitezkela. Aktualitateko kontuetan murgilduko gara orain, eta ezinbestean lehenengo jorratuko dugun gaia etxebizitza izango da. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, azken soziometroak islatu zuen, hemengo biztanleen bigarren ardura dela etxebizitzarako sarbidea. Eta platonetan proposamen ezberdinak defendatu dituzte politikari ezberdinak, batzuek presioen kontrola, beste batzuk gehiago eraikitzea, beste batzuk jabeak babeste euren etxeak merkaturatzeko, zein izango litzateke zuen ikuspuntu edo hildoa? Lehenik eta behin ditugun eskumenak erabiltzea. Badaude bi lege, etxebizitza bi lege, Euskal Etxebizitza Legea eta Estatuko Etxebizitza Legea, eta hor badaude tresna batzuk merkatuan eskua sartzeko. Guk hori argi daukago. Merkatuan eskua sartu egin behar da, hemen ezin daiteke etxebizitza politika bat pentsatu eta politika publikoa hau pentsatu, ustez etxebizitzaren merkatua bere burua erregulatuko duela eta momentu baten prezioak jaitsiko direla. Etxebizitzaren merkatua beti trukatuta dago. Hemen jabeek eta etxe asko dituzten pertsonek eta monopolioek eta bankuek argi daukate etxebizitzaren negozioa beraientzat oso lukratiboa dela eta beti igoko dira prezioak erosleak dauden heinean, eta beti daude erosleak fondoak badaude, aberatsak diren atzerritarrak badaude, eta horrelako erraztasuna jartzen diegun negozioa egiten duten pertsonei. Beraz, horretan, gehiago eraikitza, gehien bat etxebizitza publikoak badira ondo dago, baina gehiago eraikitza bakarrik egin daiteke zentzu batekin. Bata, erreserbak egotea etxebizitza publikoa eta lokairuzkoa izateko, eta beste aldetik ez izateko berriro ere immobiliarentzat negozio bat. Guk eraiki behar dugu erakunde bezala edo jaurlaritza bezala. Ez da berriro ere zorua liberalizatu eta esan immobiliarei aizue. Hemen daukazute ez dakizten bat zoru eraikitzeko nahi duzuten prezioan saldu eta horrela berriro ere prezioak igo egiten dira. Eta gehien bat, babestu eta kontrolatu egin behar ditugu alokairuen prezioak. Hemen ezin daitekena da berriro ere igoerekin asuntoak izan, jendea etxea aldatzen berriro ere prezioak igotzen direlako eta baita ere hor moderazio bat egon behar da. Horretarako zona tentsionatuak, horretarako deklaratu behar dira egoera bereziak dituzten lekuak. Prezioaren igoera kontrolatzere begira horixe beragoan entxepatu duzuna komentatu behar nizun, gune tentsionatuen izendapenak martxan jarri direla azken hilabeteotan, nahikoa litzateke neurri hau prezioak neurtzeko erantzun integralago bat beharko genuke beste neurri batzuetz baliatuz ere? Nahikoa ez da, baina hasiera on bat da. Hasiera on bat da esaten duelako leku horietan, leku tentsionatuetan etxebizitzarekin arazo bat dagoela. Eta horretarako neurriak hartu egin behar direla. Eta horretarako beste neurri batzuk, adibidez liberalizatzaileak ezin direla hartu. Eta horrek laguntzen du prezio batzuk kontrolatzea edo gutxienez igoera lasaitzeko. Hor Bartzelonan oso argi ikusi dugu. Baina hemen oraindik gertatu behar dena dira badaudela jende oso gutxiren eskuetan dauden etxe asko merkatuan sartu egin behar direla prezioa jaitzeko. Eta horretarako derrigortu behar diegu. Etxebizitza hutsak kontabilizatu, zergatu behar ditugu, zerga oso altuekin, ez merezitzeko hauek hutsik izatea. Eta gero baita ere badago beste interbentzio integral bat ez duela zerikusi zuzena etxebizitzaren merkatuarekin, baina badu inpakto zuzena etxebizitzaren merkatuan dela, zer egiten dugun geure turismo ereduarekin eta nola kontrolatzen dugun geure hirietan sortzen ari den etxebizitza turistikoen merkatua. Ze horrek zuzenean inpaktua dauka auzo askotan.
Etxebizitza alde batera utziko dugu eta lan munduari buruz hainbat galdera egingo dizkizut. Orain, Espainiako gobernuak Yolanda Díaz Sumarreko ministroaren ministeritza bultzaturik gutxieneko soldataren hainbat igoera gauzatu ditu azken urteotan, eta honek Hego Euskal Herrian eragina izan du, baina hainbat alderdi eta sindikatuek eta bultzatzen dute gutxieneko soldata propio bat edo hori aldarrikatzen dute hemen, bizi baldintzak direla eta bar. Zuek ere hemen gutxieneko soldata propio bat izatearen alde zaudete? Gutxieneko soldata bat izatekoaren alde, bai, hori guk argi daukagu. Hemen gauza da, zenolako tresna erabiltzen dugun, gutxieneko soldata propio hori izateko, ez? Hor badago eztabaida bat, batzuk proposatzen dute, estatuak duen soldata minimoaren kompetentzia transferitzea, eta gure kasuan guk uste dugu horrek afektazio negatiboa izan dezakela estatuaren orokortasunean. Azkenean, pentsatu behar dugu soldata minimoa dagoela pentsatuta txarren pasatzen duten jendearentzat, eta estatuan ezberdintasun asko daude. Egia da hori, horrek ekartzen gaituela efektu bat Euskadin badela soldata minimoa seguruenik ez dela nahikoa guk daukagun momentu honetan prezio maila eta bizitza mailarekin. Eta horretarako tresnak behar ditugula bermatzeko soldata minimo altuago bat. Hor badaukagu tresna laboralak eta guk autonomi erkidegoan lan ditzakegun tresnak, eta hoberena da eztabaida sozialaren bidez agertzea edo egotea akordio bat sindikatu eta patronalaren artean eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin konbenio guztietan gutxieneko soldata igotzeko. Eta horrela lortu dezakegu gutxieneko soldata bat aproposagoa hemen daukagun bizitza kosteari inguruan. Lanaldiari dagokionez, asteko 37 ordu eta erdiko murrizketa noiz indarrean sartuko zain gaude, Hego Euskal Herrian ere. Noizko kontua uste duzu izan daitekeela, berez onartuta dago, baina oraindik ez da indarrean sartu? Bai, onartuta dago ministro kontseiluan, eta orain badago negoziaketa bat abiatuta, kongresuan behar diren baiezko guztiak lortzeko. Hor badakizute, badagoela negoziaketa bat Junts alderdiarekin, dela momentu honetan investidura blokeko alderdietatik, arazo gehienak dituztenak, edo arazo batzuk, esango hain larria denik lanaldiaren murrizketaren inguruan, eta gero horrek ekarri hori izten denean, hor badago tramite parlamentario bat, ez? Guk uste dugu azken 6 hilabetean aurrera joan daitekela neurri hori, espero dugu udaren aurretik edo ostean justo gertatze hau, baina egia da, denbora hauek aldatu daitezkeela negoziaketak ez dituzte denbora finkoak, ez? Baina nik esango nuke, edo gustatuko litzaiake baieztatzea ia 100%, 2025 urtea bukatu baino lehen, lanaldia murriztuta izango dugula. Murriztuta eta dituen beste tresna guztia baita ere. Gai honi lotuta egin zenuten pasaden ostiralean ekitaldi bat Bilbon, gutxiago lan egin hobeto bizi lelopean, eta bertan hobe bizitzea privilegio batez eskubide bat izan behar litzatekeela aldarrikatu zenuten, eta lanaldi murrizketaren aurka daudeni datuekin erantzungo zinietela. Datu hori eutxita, zeintzuk lirateke datu horiek Euskal Autonomia Erkidegoari eta Nafarroari dagokionez lanaldi murrizketa honi lotuta? Bai. Hemen eta Nafarroan gutxi gora bera badago bataz besteko bat, eta dira jendak lan egiten duela bataz bestekoz 37 bat ordu. Baina bataz bestekoa badakizute nola funtzionatzen duten, eta izan daitekela nik bataz bestekoa bat bada, nik bi izatea eta zuk ez derrez, ez? Eta hori gertatzen da pixka bat datu hauekin. Guk kalkulatu egin dugu, eta EAen langileen 48%ak murriztuta ikusiko zuen bere lanaldia. Behar bada ez 48% horiek 2 ordu terdi, baina murriztuta seguro 48% horiek. 51% batek mantenduko zuen bere lanaldia. Baina baita ere 48% horretik, badaude 60% kasu bat, direla
momentu honetan lanaldi partziala duten pertsona, gehien bat emakumeak. Lanaldi partziala duten pertsona hauek, behin lanaldian murrizten den momentutik, bere kontratuak izango dira lanaldi osokoak. Eta horrek kotizazioa igo egiten die. Beraz, hor ez dago bakarrik soldata hobekuntza bat, azkenean ordu gutxiago lan egiten dituzu soldata berarekin, beraz, soldata hobekuntza bat badago, baizik eta baita ere zure kotizazioaren hobekuntza bat. Eta hori da, neurri honek eragin handiagoa izango duen kasuetan. Euskarari dagokionez, aurreko asteari begiratu nahi genioke, Europan Euskara, Katalana eta Galegoaren ofizialtasunaren inguruko eztabaida bat zegoen aurreikusita, atzeratu eginda erabakia, jakin izan da Espainiako PPek Europako hainbat buruzagiri deitu ziela ofizialtasunaren aurkako defentsa hori eginez. Euskara mehatxu bezala bezi dute oraindik hainbat alderdi politikok edo nola ulertu dezakegu bestela egoera guzti hau? Beno, hemen horrelako gauzak aurrera eraman nahi direnean, beti badago alderdiren bat, gehien bat PP eta Vox, baina Vox beti ezatik dituzte horrelako gauzak, baina PP sartu da espiral batean, bere mutur eskuinarekin konpetentzia egiten duen, eta dibertsitatea, estatuko dibertsitatea aurkezten digun edozein neurrik, mehatxu bezala ikusten dute, baina hau ere ikusi genuen kongresuko lehenengo sesioan, bai estatu zenean kongresuan hizkuntza ofizial guztietan hitz egin ahal genuela, eta beraiek egin zuten horrelako espektakulo bat honen inguruan, pasa dira 2 urte kongresuan, ez da gertatu zerrez, nik euskaraz egiten dut, nire kideak katalanez, eta beste kide batzuek galegoz, eta dena ondo funtzionatzen du, eta demokraziak ez du edozengo arriskurik. Hor gertatzen da, PPek baduela bere estatuaren errealitatearen aurkako borroka bat, eta estatu hori ez duten ulertzen heinean, inoiz ez dute lortuko gehiengo bat gobernatzeko, eta hori da ikusten duguna momentu honetan. Euskararen ofizialtasun hori beraz uste duzu ikuste dezakegula Europan etorkizun ertain baten eztabaida hori urte honetan buelta daiteke Europar instituzioetara? Bai, gainera gertatu dena da prozesua atzeratu egin dela, baina ez da prozesuaren bukaera, eta nik uste dut hor Espainiako gobernuak argi duela aurrera atera duen neurri bat badela, eta lana egiten ari dela hau aurrera eramateko. Beraz, beranduago edo lehenago, baina nik uste dut ikusi algo dugula hizkuntzen erabilera Europan. Amaitzeko, etorkizunari begira jarri nahi zintuzket. Nola irudikatzen duzu Sumarren etorkizuna? Non ikusten duzu mugimendua, hemendik 2 urtetara, Hego Euskal Herrian ere hauteskunde edo ziklo politiko berria hasten denean? Nik irudikatzen duana da, dela indar politiko bat, hainbat herri eta hirietan errepresentazioa duena, eta batzar nagusietan baita ere ez, eta baita ere indar politiko bat, aukera duela, gehiengoak sortzeko EAen ezkerreko gobernuak izan daitezen. Eta ez da bakarrik irudikapena, baizik eta gure helburua baita ere hori da. Gaurkoan, hemen utziko dugu elkarrizketa, Lander Martinez, mila esker Amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Albisteak xehetzen hasiko gara, larun batean milaka lagunek herri libre baten aldeko aldarria egin zuten Bilboko kaleetan, bertan izan zen Amaika telebista. Milaka lagunek parte hartu zuten larun batean Bilbon gure esku kantolatutako manifestazioan herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean. Manifestazioa Bilboko Lakasillatik abiatu zen Ikurriña eta Nafarroako banderez girotuta Udaletxe plazaraino. Han, Irantzu Pereio eta Josu Etxaburuk hartu zuten hitza, eta adierazi zuten hitzak erabaki bilakatzeko garaia dela. Nabarmendu zuten azken urteetako borroka eta lanari esker gaur egun aske eta burujabe izan nahi duen herri baten irudia gero eta argiagoa dela. Euskal Herriko testingurua aipatu zuten, baina ez zuten ahaztu nazioartekoa. Adierazi zuten haizeatzerakoiak demokrazien aurka ari direla eta eskubide zibilei, politikoi eta sozialei eraso egiten dietela. Herri gisa errespetatuak izateko garaia da!
itxaropenean sinestuta, esperantzan sinestuta, jo dezagun aurrera. Imaginatu, libre, imaginatu herri hau, libre. Hori da bidea, elkarrekin egin dezagun bide hau, herri libre eta burujabe bat, zai daukagulako. Manifestazioan gainera elkartasun keinu ugari egin zitzaizkion nazioarteko beste herri batzuei ere. Hala nola Palestinari. Palestina, askatu! Jon Maia bertsolaria ere manifestazioan izan zen eta esperantzaren alde etorkizuna herritarren esku dagoela aldarrikatu zuen. Ardezagun bidea gure esku dagota eta izan esperantza lagunak, esperantza gu geu garelako. Manifestazioak babes zabala jaso zuen alderdi politiko, sindikatu eta gizarte eragileen aldetik. EH Bilduko ordezkariak, Aldugukoak eta EAJko kide batzuk bertan izan ziren. Sindikatuen artean, Elako Amaia Muñoak eta Labeko Igor Arroiok nabarmendu zuten, erabakitzeko eskubidea garrantzitsua dela bizi baldintzak hobetzeko eta eskubide sozialak bermatzeko. Euskalgintzako hainbat eragilek ere bat egin zuten aldarrikapenarekin eta herri aske batek hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko aukera gehiago izango lituzkela azpimarratu zuten. Gure eskuko antolatzaileen esanetan, mobilizazioak beste urrats bat adierazten du Euskal Herritarren burujabetza prozesuan eta adierazi dute Euskal Herriak bere etorkizuna libreki erabaki dezan, aktibazio soziala eta konpromisoa funtsezkoak izango direla aurrerantzean ere. Gaurkoan aldiz, bi adingabe dituen familia bat etxegabetu dute Bilbon. Adin txikiko bi ume dituen familia bat etxegabetu dute astelehen honetan Bilboko Zurbaranbarri auzoan. Goizean ertzainak bertaratu eta kalea itxi dute. Sarraiagilea eta epaitegiko idazkaria eguerdirako heltzea espero zen, baina azkenean ez dira agertu. Bertan bildutako manifestariei poliziak berak onartu die egoera hori irregulartasun bat dela. Etxebizitzara sartzean barruan zeuden ekintzaileak indarrez kanporatu dituzte. Etxegabetzea eragozteko helburuz, Kaixo Konpartsa, Pituxka talde feminista, Zurbaranbarriko jai batzordea, Uribarri Prest plataforma soziala eta Azet etxebizitza sindikatuak erresistentziara batzeko deia egin dute. Auzokide ugari elkartu dira erresistentziara batu eta familiari babesa adierazteko. Sindikatuko kideek idazkari judizialarekin negoziatzeko eta etxegabetzea geldiarazteko asmoa zuten. Hain zuzen ere, epaitegi batek familia zaurgarria dela adierazten duen helegite bat onartu du. Eguerdiko 12etan zen idazkari ofiziala heltzekoa, baina ez da agertu. Horrek ordea ez ditu udaltzainak geldiarazi eta etxea usteko agindua zutela argudiatuz etxegabetzea gauzatu dute. Etxegabetze prozesua guztiz irregularra izan dela eta ez dutela familiaren eskubideak defendatzeko aukerarik izan salatu dute Azet etxebizitza sindikatuko kideek. Era berean prozesua abiarazi zenetik Bilboko 5. instrukzio epaitegiaren jarrera bereziki oldarkorra izan dela gaineratu dute. Sindikatuko kideak etxe barruan zein kanpoan izan dira etxegabetzea ekidin nahian. Halaber, 10 lagun eseri dira etxebizitzaren eskatzaren aurrean. Idazkari agertu ez denez udaltzainak atarian zeudenak arrastaka eraman eta identifikatu egin dituzte. Aurrez, Azet etxebizitza sindikatuak eman du familiaren egoeraren berri. Etxegabetu duten emakumeak 2 eta 3 urteko haurrak ditu, indarkeria matxistaren biktima da eta zerbitzu sozialek zaurgarritasun izaera aitortu zioten. Familia etxean geratzeko ahaleginak egin dituzte, baina ez epaitegiek ezta gizarte zerbitzuek ere ez diete jaramonik egin. Azetek elkarretaratzera deitu du gaur arratsaldeko 7:00 Bilboko Iturrondo plazan, etxegabetzea bera eta poliziak etxea usteko unean gertatutakoa salatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuek elkarretaratzeak egin dituzte goizean Osakidetzako ospitaleetan. Hautaketa zerrendetan dauden arazoak salatu dituzte, hauek gaurkotu gabe omen daude eta arazo larriak eragin ditzatezke zerrendetan dauden pertsonei. Konta iguzu gehiago Maite. Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuek elkarretaratzeak egin dituzte Osakidetzako ospitaleetan. Azaldu dutenez, hautaketa zerrenden egoera ez da egokia. Osakidetzak aplikazio hori privatizatu egin du eta horrek beste arazo batzuen artean langile asko lan kontratuak galtzea eragin du. Sindikatuek Osakidetzako lantoki guztietan elkarretaratzeak egin dituzte plantillak jasaten dituen hautaketa eta hornidura prozesu guztietako kaosa salatzeko. Azaldu dutenez, hautaketa prozesuak geldituta eta akatzez beterik daude eta horrek kalte larria eragiten die zerrenda horietan dauden pertsonei.
Osakidetzako langileak, jasaten ari dira, Osakidetzak egiten jarraitzen duen kudeaketa negargarria, ez? Badaude prozesu batzuk haien artean zerrenda, kontratazio zerrendak. Osakidetzak enpresa baten esku utzi zuen sistema informatikoen kudeaketa eta horrek eragin du zerrendak gardenak ez izatea, irisgarriak ez izatea, akatsez beteta egotea. Gaineratu dute leku aldatze eta mugikortasun prozesuek urteetako atzerapenak dituztela eta egoera ez dela berria. Sindikatuek jakinarazi dute Osakidetzako giza baliabideen kudeaketak aspalditik dituela zailtasunak eta kudeaketa hori enpresa pribatu batek egiteak egoera are gehiago larritu baino ez duela egin. Gaur bildu gara ona, esateko argi eta garbi, bizitzen ari garen egoera onartezina dela. Kontratazio zerrendak akatzez beteta, ope oso atxeratua, leku aldatzeak ez dira ez da egiten, eta ikusten ari gara nola gure kudeatzaileak beti aitzikiak jartzen, baina ez dute konpontzen sufritzen ari garen egoera hau. Osasun publikoa indartu behar dela argi utzi dute egin dituzten elkarretaratzeetan, eta Osakidetzak euren haserre eta frustrazioa kontuan har dezan eskatu dute. Gipuzkoako eskola txikien 36. festa Ezkio itsason egin dute, herri eta auzo txikietan eskola izateak duen garrantzia nabarmendu dute eta beraien izaera eta nortasuna aldarrikatu. Gipuzkoako eskola txikiak elkarren artean saretuta aritzeak duen garrantzia ere azpimarratu dute. Iragan igandean Gipuzkoako eskola txikien 36. festa ospatu dute Ezkio itsason. Bertan izan dira eskola txikien sarea osatzen duten 27 herri eta auzoetako kideak. Baina hori ez gain eragile sindikatu, alderdi eta instituzioetako ordezkariak ere bertan izan dira. Herri eta auzo txikietan eskola izateak duen garrantzia nabarmendu dute eta beraien izaera eta nortasuna aldarrikatu. Gipuzkoako eskola txikiak elkarren artean saretuta aritzak duen garrantziare azpimarratu dute. Ildo horretan Joseba Telleria Ezkioko alkateak eskolak herrian izan duen inpaktu positiboa aitortu du. 11 urte pasa dira, udaletxeko ganbaran lehen urratsak ematen hasi zela gure eskola. Baikorrenak ere ezin zuten pentsatu gaurko egunez, nun eta nola egongo ginen. 72 ume. Eta zer eta Gipuzkoa eskolako txikien festan bertan ospatzen, hori da erronka. Urte guzti hauetan, eskolak eta eskola komunidadeak herriari eman diona neurtzen oso zaila da. Baina benetan aberasgarria eta positiboa izan da zentzu guztietan. Bertaratu ziren 100 herritarrentzat egitera oparoa zuten antolatuta, goizeko 10:00 hasita. Herrian zehar banatutako 12 gunetan hainbat ekintza zeuden. Sormengunea, aurpegi margoketa, perkusio eta txalaparta tailerrak, puzgarriak, eneko mago eta potxe eta lotspailazoak, liburuen altxorra eta gehiago. Eskolako egunean igartu beitiko sagarzuku tailerra egiteko aukera ere izan zen, txanda desberdinetan. Ezkio festaz glaitu da asteburu honetan eta dagoeneko Zizurkilgo mendigen eskolari pasadio lekukoa datorren urteko Gipuzkoako eskola txikien festa antola dezan. Geure herrian errotu, geure eskolan errotu. Janus, Lesterrek eta Nogenek kaleratu berri duten bi begibilore kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Bi begibilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zuga zaude. Goizako eguzki izpi berotan, besarkan nazazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Biharrak zerrakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo du. Nora ez aibar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu nahi